gizabanakoaren lehenengo harremana espazioarekin tokiaz ordezkaturik dago. Toki horretatik ezartzen ditugu espazioarekiko gure harremanak. Bideo honetako ariketen bidez, espazioa ikertzen eta gure tokia bilatzen ikasiko dugu. Has gaitezen bada. 10 segunduz, nahi duzuen bezala ibili, ahalik eta espaziorik gehien betez, zehaztutako eremuaren barruan. Orain, ispiluaz lagunduta, atzera ibili elkar jo gabe eremu barruan. Orain, espazioa geometrikoki mugatuko dugu. Zirkulu bat osatu eta bere perimetroa egin. Orain, zirkulu horren erradioaren bidea egin. Orain, zirkuluaren diametroaren bidea egingo dugu. Sustengua eta mugimendua erlazionatuko ditugu. Lehenbizi, ahalik eta sustengu gutxien erabiliz ibiliko gara. Ondoren, ahalik eta sustengu gehien erabiliz ibiliko gara. Batek hiru elementuz osatutako konposizioa egingo du espazioaren barruan. Bigarrenak aurrekoaren elementuetako bat hartuta bere aldagaia burutuko du. Hirugarrenak berdin jokatuko du bere aurrekoaren elementuetako bat hartuta. Laugarrenak gauza bera. Zenbaki batzuk osatuko ditugu orain. Ea ba. 4.682. 2.846. 6.428. 6.428. Ariketa bera egin dezakezue hizkiekin. Hau da, zuetako bakoitzak hizki bat hartu eta irakasleak agintzen duen hitza osatu. Ondoren, argazki batzuk egingo ditugu. Ea asmatzen duzuen, ze argazki diren.